Egunon, nik Atre naiz eta ni nator Arte Ederretako fakultatetik. Normalean, Arte Ederretan gehien ezagutzen dena, Arte Ederretan daude 3 grado, eta grado ezagunenak normalean dira arteko gradua, sorkuntza eta diseinuko gradua, baina ni nator 3. gradotik. Kultura ondaren, kontserbazioa eta zaharberritzeko gradotik nator, eta hau da ez ezagunena. Eta da zientziarekin erlazio gehien daukana. Orduan, nik uste dut zuen perfila dela nahiko zientifikoa, batxiller zientifikoan zaudetela gehiengoak. Eta inorreri zaio okurritzen pentsatzea Arte Ederretako fakultatean. Eta inork ez du ezagutzen gure gradu hau. Eta gradu hau dago oso erlazionatuta zientziarekin. Elkar lotuak daude. Eta hori kontatzera torri naiz, ikusteko pixka bat zer erlazioa daukan zientziarekin. Orduan, zuei zientzita izatozetenak ez zaizue okurritzen gradu egitea, baina jende askori igual interesatuko zaio artea ere baita. Orduan, artean interesa daukazunentzat igual izan daiteke interesgarria gure gradu hau. Lehenengo 2 urteak dira mankomunak, zeren pentsatzen dugu lehenengo gauza jakin behar dena dela artearen tipologia desberdinak, ze materialak erabiltzen diren, nola lan egiten den, ze metodologia. Eta gero ja, 3. eta 4. graduan sartzen gera buru belarri kontserbazioan eta zaharberritzen. Orduan, gure gradu honetan, lehenengo goza ulertu behar duguna da, nola dagoen eginda artelana, gure eskuetara iristen zaigun artelan espezifiko hori. Horretarako behar dugu azterketa teknikoa. Esku hartu baino lehen jakin behar dugu zertaz eginda dagoen artelan hori, nola dagoen egina, ze materialak erabili diren eta zeintzu diren harriadurak. Orduan, horretarako egiten ditugu adibidez zientziarekin erlazionatutako pintzeladak emango ditut. Orduan, laginak egiten ditugu estratigrafiak egiteko eta ikusteko artelanak dauzkan geruza desberdin horiek, ikusteko adibidez daukan prestakina edo ez, polikromia zenbat geruza dituen, ze igual berpintatuta egon daiteke, ia daukan geruza babezlea, eta bar. Gero adibidez aurkezpeneko maitxo horretan ekarri dut estratigrafia bat eta dinolita batekin ikus daizakezue, bale? Besteratako azterketa teknikoak baita egite ditugu, erabiltzen argiztapen desberdinak, arraseko argia, reflektografia infragorria, argi ultramorea eta eixaizpiak ere baita baditugu. Horrek ematen digu informazioa gure begiekin ikusi ez ditzazkegun gauzak ulertu dezakegu. Eta orduan deskubritu artelanak dituen daukan informazio izkutuko hori. Behin ja ezagututa artelana ikusita ze ezaugarria dituen, ze materialak nola dagoen eginda eta ze harriadurak dituen, egiten dira eskuhartze desberdinak. Eta eskuhartze ohiko bat izaten dira garbiketak. Orduan, garbiketak egiterako momentuan lan egiten dugu kimikariekin. Zeren gure graduan daude kimikariak. Beste irakasle batzuk dira kimikariak eta daukagu irakasgaia dela kimika ere baita. Orduan, eta laborategi bat daukagu. Orduan, gure lan multidisciplinarra egiten dugu. Orduan, hemen adibidez laborategian prestatzen dira disoluzioak, ur disoluzioak adibidez pH desberdinekin, edo gelak prestatzen dira, edo disolbatzaile desberdinak, eta gero prestakin horiekin egiten dira interbentzioak garbiketetan adibidez. Eta nahi dizuek kontatu orain nire kide batzuk ari dira ikerketa bat egiten, bilduma pribatu bateko artelan garaikideak dauden biltegiratze sistema batean, ari dira kontserbazio proposamen bat orokorra egiten, eta konturatu dira artelan batzuk daukatela lausodura txuri bat bezala. Orduan, egon ziren ikertzen eta konturatu ziren, arte garaikidean edo zer gauzak balio du. Orduan, lehenengo gauza jakin behar duguna da, lausodura txuri hori, nahitan dela artistak berak egindakoa, hori lortu nahi zuelako, edo ez. Zerbait gertatu zaiola, ezta? Kasu honetan batzuk zeuden nahita horrela zeudela, baina beste batzuetan konturatu ginen lausodura horiek ez zirela artistak bilatutakoak, baizik eta zerbait gertatu zela. Orduan, lehenengo gauza izan zen, pentsatu genuen, izango zirela lizuna, dira mo, ezta? Orduan, biologoekin elkarlanean hasi ginen baita, kultibo batzuk egiten ikusteko ia zen lizuna edo beste zerbait zen. Eta konturatu ginen, ez zela lizuna, zeukala, baina ez zirela responsableak lausodura txuri horrenak, eta orduan jarraitzen dute bilatzen abertzea izan daiteken. Eta orain, ari dira
pentsatzen igual izan daitezkela saponifikazioak, bale? Dela, xaboi metalikoak sortzen direla eta juten direla azalera kristalizazio moduan lausodura txuri hori sortzen. Baina, handikan daude ikerketa hori egiten. Bukatzen dugunen ikerketa, ja esango izu eta zergatikan dauden lausodura horiek. Eta gero, ohiko ibilbide profesionalak, orain adibidez, ari da esparru berri bat irekitzen oso importantea dena digitalizazioaren inguruan. Eta hortan ari gera bastante lanean. Nik pertsonalkin ere ibilbidea izan da pixkat ezberdina, zen nik egin ditut Guggenheim museoan egon naiz lanean 10 urtez baina gehiago, baita egin dut lana artista batekin, Nestor Basterretxea, ez dakit ezagutuko zuen, baina artista garaikide oso garrantzitsua izan dakoa, eta berekin egon nintzen lanean, bere asistente moduan, bere bilduma guztiaren kontserbazio plan integral bat egiten. Baita egon nintzen lanean erretaulak zaharberritzen, eta gero bukatu nuen fakultatean, berriro bueltatu nintzen Arte Ederretako fakultatera, irakasle moduan, eta orain hortan nabil, ez? Baina baita beste kideekin esplikatu duten bezala, azkenean ibilbide laborala oso luzea da eta aldatu daiteke lanez. Osea, ez erata ez da gobiatu behar, esaten egingo duana orain izango da jazta nire bizitzako gauza bakarra, ez. Nik uste dut dena jungerala aldatzen bastante gure ibilbidea, edo moldatzen. Ez dakit daukadan denbora, bideo jartzeko, minuto bateko bideoa da, nahi dizuet jarri, gure fakultateko bideoa. Gure graduko bideoa, bale? Bale, mila esker.